Ongi etorri berriro ere txirrindulariak websaiora. Gaurkoan agindu bezala 23 urte zazpiko taldeen bizikletak aztertuko ditugu. Gogoratu, pasaren astean nesken profesionalen taldeen bizikletak errepasatu genituela, hemen duzuen bideo honetan, eta gaur afizionatuenak errepasatuko ditugu. Baina lehenik, eta beti bezala, goazen errepasatzera zer gertatu den asteburu honetan euskal lasterketetan. Batetik, asteburua hasteko larunbat goizean Beasainen Loinaz proba izan genuen abiatzen txapelketaren baitan. Bertan, abiatzen txapelketa erabaki izan hurrengo proba, azkenekoa, geratzen den arren, proba hori Tolosakoa Espainiako txapelketearekin bat egingo duenez, txirrindulari honenak eta lidergoan dauden txirrindulariak txapelketan egongo dira, beraz, Beasainek erabaki du txapelketa. Eta azkenean, Unai Iribarrek irabazi du txapelketa, ez da oraindik ofiziala, esan bezala, probak geratzen delako, baina ia konfirmatuta dago Unai Iribar izango dela irabazlea. Unaiek lidergoa azken momentuan hartu du, azken proba honetan, orain arte Imanol Alvarezek eraman du liderraren maiota, baina Alvarezek ez zuen egun ona izan Beasainen, oso atxeratuta sartu zen helmugan, eta Iribarrek hirugarren egin zuenez puntu nahiko batu zituen lidergoan jartzeko eta berez, teorian, txapelketako irabazle izateko. Sailkapen nagusiaz gain, proba interesgarria bizi genuen, bigarren astez jarraian Igor Arrietak irabazi zuen abiatzen txapelketako lasterketa. Aurreko asteburuan bezala, Iturmendin bakarrik iritsi zen helmugara, Olaberria eta Mandubia mendateak igo behar izan zituzten azkeneko kilometroetan, lehenengo Mandubia eta gero Olaberria, eta Mandubiko igoeran 25-20 kilometroren faltan Igorrek aurre hartu zuen lasterketarena, eta horrela ibili izan helmugaraino. Jarraian, minutu batera, tropela iritsi zen, talde nagusia honenekin, bertan Iribar, hirugarren zuena, eta Pau Mikel zegoen. Nabarmentzekoa eta gutxitan baloratzen dugun gauza, baina seguruna eta gauzak ondo bidean, hurrengo urtean, podiumeko hiru txirrindulariak profesionaletan ibiliko direnak. Beraz, baloratu ezagun gure afizionatu mailan zer nolako maila dagoen, eta etorkizuneko txirrindulariak benetan hemen daudela. Afizionatuetaz gain, beste proba batzuk izan ditugu Euskal Herrian, larun batean bertan Berriatuan juniorrek izan zuten lasterketa, 30 juniorrek parte hartu zuten zirkuito klasiko baten, kostako zirkuitua. Bertan, Aimar Etxeberriak irabazi zuen lasterketa, bakarrik iritzita Berriatuko helmugara. Eta igandean beste bi oinarrezko proba izan genituen, bat Lizarran, eta aipatzekoa eta beti esaten duguna, zorionak Lizarrako txirrindulari elkarteari hainbeste lasterketa eta hainbeste lasterketa on antolatzeagatik, ez da bakarrik Miguel Indurain sari nagusia ospatzea, egiten dituzten lasterketa guztiak urtean zehari asteburu lasterketa bat antolatzen, txalotzekoa da haien jarrera are gehiago pandemia garai honetan. Eta asteburua bukatzeko gogoratu behar dugu Anoetako lasterketa. Lasterketa bizia izan zen, partaidetza zabalarekin, Euskal Herritik etorrientako hainbat talde eta Euskal Herri kanpotik ere talde batzuk zaudelako, bai Frantzia eta Espainiar estatutikan. Eta bertan, Gipuzkoan askotan gertatzen den modura aurten, ihesaldi batek erabaki zuen lasterketa. Ihesaldia lasterketa erdialdera egin zen, txirrindulari on batzuekin, tartean Daniel Casais, Aritz zein zeudela, eta 3 mendate, bat puntuagarria eta beste 2 aldiz erdialdeiko behar ziren arren, ihesaldiak abantaila nahikoa hartu zuen, minutu terdi, minutu ingurukoa, eta azkenean helmugara ihesaldia, esan bezala iritsi zen, eta sprint estu eta nahasi batean jaitsera zen, Daniel Casaisek irabazi zuen, hanpo txirrindulari, hanpo taldekoa, eta bigarren sorpresa eman zuen, Paul Viven, poko txirrindularia, Pirineo Atlantikoetako txirrindularia, bere lehenengo karrera urte honetan, eta bera zen maila ona eman duen, dagoeneko talde batzuk begia jarri diote, eta hirugarren Aritzein Irungo txirrindulari elkartekoak. Eta behin errepasatuta zer gertatu den errepidean, bazen errepasatzera, bazen astean nesken bizikletak ezagutu bagenituen, aste honetan
afizionatuenak ezagutuko ditugu. Badaude talde batzuk, batez ere laboralkuntza, ia bizikleta berdina erabiltzen dutela, berdina ez esateagatik, baina bizikleta ezberdinak ezagutuko ditugu. Afizionatuak direnez, ez dira danak tope mailakoak, talde guztiek ezin dituzte ordaindu, edo ez dituzte jasotzen, marka egiten dituzten bizikleta honenak, baina bizikleta oso txukunak dira. Eta gogoratu talde guztiak edo ia guztiak gero denboraldi bukaeran bizikletak saltzen dituztela oso merke eta prezio interesgarrian, ez da kilometro batzuk eduki, ez dira inbeste kilometro izaten eta bizikleta eskaintza oso onak egiten dituzten talde guztiak. Orain bakarrik faltatzen zuen erabakitzea zer bizikleta erosi nahi dezuen. Esandakoa, taldeek urte bukaeran, denboraldi bukaeran eskaintzak egiten dituzte bizikleta hauek, erakutsi dizkizuegunak saltzen, batez ere txerrendulariak erabilitakoak, baina baita ere kotxean eramaten dituztenak horiek bai oso kilometro gutxi dituztela eta benetan prezio interesgarriekin egiten dutela. Gure partez, hau izan da gana aste honetatik, gogoratu hurrengo astean txerrendulariaken urte betetzea dela, beraz programazio berez izango dugula, ez dugu berezko txerrendulariak website izango, programazio bereziarekin gatoz, urtemuga interesgarria baita eta aurten erortzen ari garen guztiakin, zuekin gauza berezi batzuk partekatu nahi ditugu eta berritasunak
egongo dira kanalean gainetik aurrera. Eskerrik asko anoi, astero bezala eta hurrengo arte.